Kaixo eta ongi etorri kiriketan saiora. Gaurkoan Iruñeko katakrakera hurbildu gara, UEU kantolatutako 52. udako ikastaroen berri izan baitu. Aurten eta ohituren bezala, 20 jardunaldi eta topaketa antolatu ditu hainbat eragilerekin elkarlanean. Ez galdu! Bueno, egun on guztiei eta ongi etorriak gara aurkeztera Udako Euskal Unibertsitateko 52. udako ikastaroak. Orduan aurkezterakoan hasi nahiko nuke pixka bat kokatzen 52. udako ikastaro hauek, hain zuzen ere udako ikastaroen testu inguruan. 50 urtetik gora daramazkigu, kale egin gabe, urtero udako ikastaroak eskaintzen. Espaldi hasi ginen Ipar Euskal Herrian eta gero hainbat lekutan egon gara eta formato desberdinak eduki ditugu, beti ere saiatzen Euskal Gizartearen beharretara nolabait egokitzen. Orduan, garai batean eskaintzen genituen udako ikastaroak hitzaldi irekien formatoan, baita ere erabili izan ditugu formato itxiagoak edo murritzagoak adituentzat. Egon izan gera ere garai batean hementxe Iruñan Larraonan barnetegi formatoarekin, eta 50. urtea bete genuenean duela 2 urte erabaki genuen ziklo edo formato berri bati hasiera ematea eta izendatu duguna hausnarketa eta gogoeta gune bezala. Momentu honetan gure planteamendua da udako ikastaroak izatea esan bezala hausnarketa eta gogoeta gune. Eta hortik aurrera, udako ikastaroen zehatzen inguruan ondo nintzen ingo du, nire alboan dagoen Irati Ziar udako ikastaroen arduradunak, eta baita ere zehazki Nafarroko ikastaroen inguruan Edurne Kotxe Nafarroko arduradunak, eta nik gehituko nuke oroar, udako ikastaroetan saiatuko garela islatzen gure izaera, gure nortasuna, ueren nortasuna alegia. Eta nortasun hori, edo izaera propio hori laburtzen da 3 ideia simple, baina sakonetan esango nuke gara erakunde nazionala, euskalduna eta herritarra. Nazionala esaten dugunean, oso argi daukagu gure esparrua Euskal Herri osoa dela, eta hori islatuko da ere udako ikastaro hauetan, aurkezten ari garen udako ikastaro hauetan, alde batetik geografikoki egongo gera hementxe bertan Iruñan, egongo gera Baionan, egongo gera Donostin, Usurbil, Eibar, Tolosa, eta bar. Eta baita ere gaiak jorratzerakoan, gaien arabera noski, baina saiatzen gera Euskal Herri osoa aintzat hartzen. Bigarren ezaugarri horretara etorrita, euskerarena, euskera noski da gure jardunaren, eta aurten hain zuzen ere garrantzi berezia eman nahi diogu euskerari horregatik hasiera ekitaldian urtero hasiera ekitaldirako esan nahi da eta aukeratzen dugu gai estrategiko bat, eta aurten hain zuzen ere gai estrategiko hori euskera bera izango da. Horrexegatik, aurtengo hasiera ekitaldia izango da hementxe bertan Iruñan ekainak 6an, egitarauen xehetasunak dagoeneko web orrian ditugu, eta gaia izango da euskeraren estatus juridikoa. Euskeraren estatus juridikoa, orduan planteatu dugu ikastaro hau alde batetik eukiko ditugu Euskal Herrian zehar euskerak bizi dituen 3 estatus juridikoen aurkezpena. Horretarako eukiko dugu jurista aditu bat aurkezteko euskeraren estatus juridikoa bertan Nafarroa garaian, beste bat iparraldeko jurista bat aurkezteko Joana Falsa kasu honetan euskeraren egoera juridikoa edo estatusa Ipar Euskal Herrian, eta Euskal Autonomia Erkidegoko estatus juridikoa aurkezteko eukiko dugu Inigo Urrutia aditua. Orduan, hor nahi dugu mahai gainean jarri zein egoera juridiko desberdin bizi ditugun, eta horri buruzko gogoeta egitea, eta gero bigarren saio batean mahai inguru bat antolatu dugu agente desberdinek
esplika dezaten edo gogoeta konpartitu bat egiteko nola bizi den euskararen egoera lurralde desberdinetan eta ikuspegi desberdinetatik eragile desberdinen parte hartzearekin aipatzen nuen mainguru horrekin. Orduan, azpimarratu nahi nuen aurten euskarari emango diogula garrantzia berezia sarrera ekitaldi horretan, eta azkenik beste ezaugarria aipatzen nuena herritarra hori, herritar horretaz ari garenean besteak bestean nahi deguna da gure ikastaro hauetan islatzea guke bezala aldarrikatzen dugun edo gure egiten dugun berdin zaletasuna, alegia berdin tratatzea herritar guztiak edozein izan da ere bere sexua, jatorria, sinismenak edo dena delakoa, eta baita ere herritar bezala ulertzen dugu izaera parte hartzaile bat, hain zuzen ere, esaten dugunean, nahi degula ikastaroak izatea gogoeta eta hausnarketa gune, gure planteamendua ez da izatea gogoeta eta hausnarketa bakarrik hizlari nagusiarena, eta gainerakoak entzule izatea, nahi dugu gogoeta eta hausnarketa izatea konpartitua ikastaro bakoitzean elkartzen den jendearen artean. Horregatik, nahi dugu animatu ikastaroetako jendea parte hartzera, ekarpen guztiak izan daitezke aberasgarriak, eta hori itziko nuke azkenean ideia da ekarpen akademiko bat egitea Euskal Herriari gure ikastaroen bitartez. Eta ondoren, gehiago garatzeko ikastaroen gora berak, hitza emango diote Irati Ziarri, udako ikastaroen arduradun denari. Aitorrek ondo kokatu duen bezala, 52. udako ikastaroak dira gaur aurkezten dituguna. 50 urte egin genituenean orduan, hausnarketa egin genuen, nola izango dira 21. mendeko udako ikastaroak, 50 urte ostean larra honatik gaur egun arte ere evoluzio nabarmena izan dutelako udakoek, ezta? Aurrez aurrekoak izango dira udako ikastaroak, hori bai da gure nortasuna, gure ezaugarrietako bat. Oso importantea iruditzen zaigulako biltzeko aitzakia hori ematea, jardunaldien bitartez, elkarlan horretatik eta interakzio horretatik ere aberastu egiten garelako, eta benetako ezagutzaren transmisioa eta lankidetza horrela egiten dela sinisten dugulako, gogoetarako guneak proposatu nahi ditugu, eta gogoeta gune horiek ere aurrez aurre izango dira gai estrategikoak lantzeko, ezagutza konpartitzeko, profesionalen bilguneak izateko, eta gure etxera ekarrita arnasgune akademiko bat garela ere esaten dugu, unibertsitate maila mugitzen garelako, eta egitarauan hori ere islatzen da, euskara hutsean lan egiten dagoelako, hortik arnasgunearena, parte hartzea bultzatzen dugulako, hori ere bai dagoelako gure berezgarrietako bat, eta lankidetzarako borondatea daukagulako. Eta hori ere unibertsitatera ekartzen dugun ezaugarri batzuk ere badira. Aitorrek ondo aipatu dituen moduan, udako ikastaroek ere euren nortasun edo balore horiek ere transmititzen dituzte. Euskara, nazionala, elkarlana, herritarra, berdinzalea. Orduan, aurtengo udako ikastaroak zerrenda ikusita ere, pentsatu horren atzean, antolaketa horren guztiaren atzean ere, ezaugarri horiek jarraitzen ditugula. Aurtengo eskaintza 20 jardunaldi dira. Eskaintza urtero berria da, urtero jardunaldi berriak eskaintzen ditugu. Egia da ere, badirela jardunaldi batzuk, egonkortu egin direnak, eta jakin jardunaldia bezala usurbilen ematen duguna, dagoeneko 6. urtea da bertan, baina urtero ere gai eta proposamen berri batekin datorrena. Edo aldeerekin antolatzen duguna informazio eta dokumentazio profesionalen jardunaldia. Hori ere urtero berritu egiten dugu. Jardunaldiak formatu eta modu eta iraupen ezberdinetakoak ere badira. Batzuk hitzaldiz osatutakoak, mahai inguruak ere badituzte, tailerrak eta inkluso aurten bat berezia daukagu. Jardunaldia bera ikerketa gune bat ere izango delako. Neurrira egiten diren jardunaldiak direlako. Bakoitza mimatu egiten dugu eta jardunaldi bakoitzaren atzean dagoen lankidetza edo elkarlan horrek markatuko digu baita, naiz eta gure nortasuna jarraitu, beste horren nortasuna, estiloa edo beste horren beharrak ere asetzen saiatuko garelako. Orduan,
Antolatzaileen artean UEuko sailak baditugu, UEuko bazkide batzuk ere, borondatez, proposatzen dizkigute jardunaldiak eta bereiekin elkarlanean antolatu ditugu, eta gero baditugu hainbat eragile eta elkarte ere aurten eskaintza horren atzean ikusiko dituzuenak, ez? Orduan, nik uste dut horrek ere, udako ikastorei nortasuna eta gauza berezi hori ere ematen diela, ez? Bai konturatu gara urte askotan jendeak errepikatzen dituela udako ikastarotara etortzeko, egun horiek gordetzen direla, ia UEuk aurten zer eskaintzen duen, erretik dagoelako zerbait interesgarria, edo, sikera parte hartzea ere bilatzen dugunez, kafea elkarrekin hartzen dugu, bazkaltzeko aukera eskaintzen dugu, orduan, girotxo hori ere bizitzea ere, maite dutenak. Orduan guk betik esaten dugu UEura jendea saletu egiten dela praktikaren bidez, behin etortzen denean, ulertzen du zer dan UEu, ez batzutan ez dela webgune bat ikusita edo zerrenda bat ikusita ez da hainbeste nabaritzen, eta udako ikastaroak badira adibidez horretarako oso plaza egokia, ezta? Orduan, ni antolatzaile moduan ezingo nuke jardunaldi bat bakarrik azpimarratu, niretzat guztiak nirelako interesgarri, guztiak daukate zerbait, baina, aurten bai, aparte sarrera ekitaldiaz gain, badaukagu kontseiluarekin arnazguneetan eremu sozioekonomikoa landuko dugu, rol jokoei buruzko jardunaldi bat ere izango dugu, ez? Rol jokoek ere, zelako garapena izan duten eta zelako interesa sortzen duten, rolariak elkartearekin ere, honen inguruko hausnarketa egingo dugu eta praktika ere bai. Bai promotitu digute, jolastu ere jokatuko dugula. Matematikari euskaldunen topaketak, hizkuntzalari euskaldunen topaketak. Hauetan gainera, ikerlariek komunikazioak aurkeztuko dituzte. Aipatu du, jakinena, eta gero glotodidaktika sailak, gauza berezi bat proposatu dugu aurten, eta euskalduntze alfabetatzea interseksionalitateren ikuspegitik landu nahi dute. Hau da ez, euskarara nola hurbiltzen da jendea, behar bereziak dituenean. Zer dago, materiala dago, ez dago, horri inguruko nik uste eta hausnarketa eta honek ere ikerketa bide bat ere irekiko digu. Hezkuntza inguruko jardunaldi pare bat ere izango ditugu, hezkuntza soziolinguistikoa, orain euskararen biziberritzan ere, soziolinguistikaren garrantzia ere ikusi dugunez, hori landuko da hezkuntzaren ikuspuntutik, eta gero pedagogia konprometituak hori bai delako UEuren beste hildoetako bat, ikerketa hildoetako bat, goi ikastegiarekin batera. Literatura, arkitektura, euskara denetarik daukagu pixka bat, eta amaitzeko, eta hori bai jardunaldi ikerketa delako aldi berean, belaunaldi artekotasunetik ikasten duen komunitatea sortzen eta elikatzen. Bertako partaideak bihurtuko direlako ikerketa bateko lagina edo sortzaileak. Orduan, hau guztia, dagoeneko egitarauak eta guztia argitaratuta dago, gure webgunean, ueu.eus, ekainaren 6an hasi eta uztailaren 10 bitarte, Baitorrek esan bezala, Eibar, Baiona, Iruña, Bilbo, Tolosa, Donosti eta Usurbilen egongo gara. Eta, gonbidatzen zaituztego, sartu webgunera eta kuskusatzera. Nik uste dut politena dela egitarauetan sartu eta irakurri eta plazer baduzue izena eman. Eskerrik asko. Egun guztion, aurten, Nafarroako gobernuarekin elkarlanean 13 ikastaro antolatu ditugu. 13 ikastaro hauetatik 4 jada martxan ditugu, udaberriko eskaintzaren barnean. Eta, esan oso arrakastatsuak sortatu direla, jada 2 bete egin direla, eta besteetan talde handiak sortu direla. Horietatik, datu batzuk aipatzearren, iaz ere, 13 jarduera antolatu genituen, 11 ikastaro horietatik eta 2 jardunaldi, guztiek aurrera egin zuten, eta, emaitza oso politak guzti zituzten baita ere, haietatik 7 ikastaroetan itxaron zerrendak sortu ziren, eta 450 matrikulatik gora kudeatu genituen, eta, eta ikasleek utzitako datu oso esanguratsu bat, ikastaroaren balorazio orokorrari 4,7 eman zioten 1.5 eskalan. Orduan ikusiko duzuenez oso emaitza politak, oso elkarlan emankorra izaten ari da. Aurten gorako
udako ikastaroetan 3 ikastaro antolatuko ditugu, aurrez aurrekoak. Ekainaren azken astean egongo gara, ekainaren 28, 27, 27 eta 28an. Eta doakoaz izateaz aparte, Nafarroako Unibertsitate Publikoak haien ikaslei FTS-ak eskaintzen dizkie, eta Nafarroako Hezkuntza Departamentuak haien irakasleen etengabeko formakuntzaren baitan ere homologatu egiten dituzte ikastaro hauek. Ikastaro hauek Ezpeleta Jauregian eskainiko ditugu. Ezpeleta Jauregia 2017an hitzarmena abian jarri genuenean gure egoitza iraunkor moduan izendatua izan zen, gobernuaren izenean, eta bertan egingo dugu, eta esan oso eskertuak gaudela, gobernuarekin daukagun hitzarmen emankor honekin, eta emaitza bikaina hauekin. Eta besterik ez, webunean dituzue baita ere ikastaro guztien xehetasunak, eta izen ematea zabalik dago baita ere. Besterik ez. Hori, azken esaldi bezala esango nuke animatu, benetan jendea hurbiltzera gure ikastaroetara, unibertsitari izan ala ez, ala unibertsitatetik urrun egun da ere, jende guztiari irekita gaude, eta hortik aurrera galderarik edo baldin badaukazue, bertan zaudetenek. Unibertsitari izan ala ez, ezakit aurretik baten pentsa ezakit, aurretik jakintzen bat edo izan behar da, ikastaroren batera joateko, Printzipioz ez dugu ezer eskatzen. Baldintza bakarra izango litzateke euskalduna izatea, jarduera guztiak euskaraz direlako. Euskara maila ezberdinak izan daitezke, ez dugu zergatik denok C2 bat izan behar udako ikastaroetan parte hartzeko. Azkenean interesa da, gaiarekiko interesa eta parte hartzeko eta ikasteko gogoa. Hori da baldintza bakarra udako ikastaroetan parte hartzeko. Hori da, aipatu dituzten ikastaroien artean, esan dezun euskera eta jakin mina. Halako gaiak jakin mina piztutzearekin anima dadila edonor. Asko, tortzeagatik eta ia ikusiko gara, udakoetan, ekainean hasiko gara. Beno, eta honekin bagoaz, mila esker zuen arretarengatik. Hau kiriketan izan da eta hurrengo batera arte. Agur!